gaur egungo seinaliak, esango du adibidez exi seinaliak, nolabait estatikoak ala fijoak dira. Eta beti norabide berdinean ateratzea esaten dabe jendeari, ezta? Guk planteatzen duguna da seinale horiek dinamikoak izatea eta kontrol gunean dagozen protekzio zibil edo danadalakoak gaitasuna izatea norantza, ebakuazio norantzak aldatzeko eta jendia ustutze prozesu hortan ikusteko eskerretara, eskumatara, aurrera atzera egin behar dauen eta ez bakarrik exit seinalea jarraitu, ezta? Orain jendia hemen baldin badakazu eta kameren bitartez hori dakizu, baina hemetikan 30 segundutara, minutu batera, ze pasauko zan jende hori mugitzen dagoen moduan mugitzen jarraitzen badago, ezta? Orduan, arduradunei informazio balioagarriagoa emango zaie. Hemetikan 5 urtetara, non proiektu amaituko zen, nahiko espertu bilakatuko ginen ebakuazio planetan eta nolabait emergentza planetarako teknologia garatzen. Orduan, esperientzia hori guretzako oso garrantzitsua da.